kontaktuan jarri naizenean emakume hauekin, beti esaten dute elkarrizketatu nire senarra, nik ez dudala ez ere egin, hobeto elkarrizketatu bera edo bestela elkarrizketa bioi egin, eta ni beti esaten diet nahiago dudala bakarrik haiekin egotea, eta haien bizitzaren inguruan errepaso bat egiten dugunean, eta ikusten dugunean zenolako ekintzak egin zituzten, nola bideratzen zuten militantzia eta matasuna, hor konturatzen dira zenolako ekintzak egin izan dituzten, eta bukatzerakoan eskerrak ematen dute, eta esaten dute, orain konturatu naiz gauza oso garrantzitsuak egin izan ditudala eta ekarpenak egin ditudala. Orduan, lehenengo isiltasuna bada beraiena, beraiek haien buruaz egiten duten isiltasuna. Gero, familian abidez senarrak inoiz ez esatea, eskerrik asko, ze zure lanaregatik nik izan dut nire ibilbidea, nire gauzak egin izan ditut. Eta gero gizartean ez dugu ezagutzen honelako esperientziak. Orduan, isiltasunak badaude gizartearen toki desberdinetan. Gertatu zitzaidan behin hitzaldi batean, hitz egiten gauza guztien inguruan eta emakume batek esatea, eskeni badauka sensazioa historian ez garela protagonista izan. Ez garela protagonista izan, protagonista izan garenari ez zaio garrantzirik eman, ez sozialki, ez historikoki.